Izan aldaitezke herri edabideak indarkeria matxistaren aurka ekiteko tresnak. Hizkuntza modu batean ala bestean erabili, eraginik baote du horrek indarkeria matxistan. Horren inguruan gogoetatzeko denbora hartu dugu, eta aritu zein adituekin mintzatzeko parada ere izan dugu. Nire ustez, hizkuntza askotan esaten da komunikatzeko tresna badala, baina niretzako batez ere bizitzeko tresna bada. Eta hizkuntzaren bitartez sortzen dugu mundu simboliko bat, ideologia sortu eta garatu eta zabaldu egiten dugu. Orduan, hor badago interakzio bat. Nolako bizin modua duzun, halako hizkera duzu eta alderantziz. Orduan, hor badago zerbait. Gizarte patriarkal batean ezin da sortu hizkera bat patriarkala ez dana. Nolakoa gizartea, halakoa hizkera. Gizartea aldatuz doan heinean, aldatzen da hizkera ere. Eta batzutan egiten da esfortzu, ahalegin berariazko bat hizkera ere aldatzeko. Hain zuzen, mentalidadea aldatuz dijoan heinean. Eta horrek badu bere eragina, nola esango nuke nik, gauza materialetan, indarkeria matxistan ere bai. Indarkeria matxistaren iturburuetako bat, indarkeria matxista simbolikoa da, zuri txikitatik ahoz bada ere, mespretsuak eta egiten baldin badizkizute neska izateagatik, gero azkenean, gero horrek zer dakar, horrek gero dakar, violentzia baita fisikoa ere. Ez kasu guztitan, baina, kontinun badago hor. Sistema patriarkalak jendarte matxista sustengatzen du. Euskarak generorik ez duela eta libre ikusi dugu gure burua hainbat urtez. Hizkuntza bat ordea ez da sexista, bere baitarik. Erabilera baizik. Hizkuntza bat bizitzeko tresna bat da. Nola bizi nahi dugu? Batetik dago ez gaudela oso ohituta gure burua balioan jartzea, euskal hiztun eta idazle edo erabiltzaile bezala, eta esango nuke panorama orokorrarekin eta gaztelaniarekin alderatuta askoz maila altuagoa daukagula, eta zaintzen dela, bai herri komunikabideetan eta baita igual nazio mailakotan ere bai, ez? Orduan uste lehenengo hasi behar dugula gure burua balioan jartzetik, ez? Askotan joaten gara zuzenean falta ditugun lekuetara. Orduan uste, badaudela urteekin kontsentso batzuk, badaudela hankasartze batzuk ez daudela, ez? Beste medio batzutan ikusten ditugunak, badago kezka bat, eta kezka bat eukitzeak esan nahi du badagoela borondate bat hori lantzekoa. Orduan uste, panorama ez ala txarra, ez? Orain, euskara ez dago gizarte honetan ditugun beste uste, ezagit patriarkatu guzti horretatik eta geu ere ez, naiz eta pentsatu asko landuta daukagula. Orduan beti eskapatu altzaizkigu, ez? Bai terminologian edo bai trataeran, ez daukara zertan euskararekin zer ikusirik, baizik eta gure mundu ikuskerarekin, eta hori reflejatzen juten da komunikabidetan, ez? Nik esango nuke zaindu egiten dela, bai, orokorrean, eta esango nuke gaztelaniazko komunikabide askotan, baino gehiago esango nuke. Eta hala ere, batzutan sortzen dira elementu batzuk, arreta erakartzen dutenak, ez dakite gauza bat azken aldi hontan aniztasun funtzionalaren inguruan egin dut hausnarketa, eta zeo zer idatzi dut horren inguruan, eta orain etortzen zait niri titular bat, egunkari batean. Txikitatik eskuartean beti izan duen arma izan da gitarra izan da, ez? Horrelako zerbait. Musikari baten inguruan, eta nik pentsatu nola erabiliko du gitarra musikari honek, ez? Eta gero irakurtzen duzu elkarrizketa, bada musika tresna bat, ez? Baina, izan da, tresna erabili beharrean, arma, ez? Horrelako erabilerek adierazten dute noraino, adibidez, hizkuntza beliko edo militarrak zipristintzen duen gure adierazteko modua, ez? Gure egunerokotasuna, ez gara konturatzen. Guk hemen fakultatean daukagun erronka bat da, gure ikasleek ez erabiltzea seme orokor moduan. Ze hemen ere, seme alabak esan beharrean, edo umeak esaten da seme.
eta azaldu behar da batzutan ez parkatu, euskera seme maskulinoa da, ez da orokorra. Eta hau da, hezkuntza fakultate bat, ez, irakasle ikasketak egiten dira hemendik aterako dira irakasleak noraino den garrantzitsu horretaz jabetzea, ez? Orduan, badaude erabilera batzuk oso hedatuta daudenak eta gogoeta merezi dutenak. Nola sentitzen gara emakume kazetariak horri txuri, mikrofono edo kamera aintzinean? Zer esan eta nola esan, hori da gure gogoeta une oro. Kazetaritza egiten dugun momentutik, pentsatzen dugula behintzat neurri batean eragiten dugula, horretarako egiten dugu. Beste esparruetan ere nola idazten duzun eragiteko aukerak dauzkatzu, eta gai honetan ere bai. Beste gauza bada, hori zemateraino kontzienteki landuta, ez dakit nola esan, estilo liburu baten bitartez, zorroztasun batekin eraman da, agian gure kasuan ez, baina erredakzioan hortaz nik uste urtea daramatzagula hori pentsatzen eta lantzen aldan neurrian behintzat, ez? Bai, gero egia da igual batzutan tresnak falta zaizkigula edo tresnak formazioa ez dakit eta pixkanaka eguneroko bizitzako gure arteko kontzientziatik eta esperientziak ematen dizkigun eskarmentu hon eta txartatik bazela nolabait ikasten, ez? Ez dakit zentzu hortan, ez? Gai hau lantzakoan, batzutan sensazioa hizkuntzak estaltzen ditula realidade asko, ez? Hitzak batzutan orokorregiak diala eta iskutatzen ditula azpian dauden realidadeak, beste batzutan, ez dakit, hori, bai hitzen falta, ikuspegien falta, gaiak tratatzeko moduan, ez? Ez dakit, nik hor ikusten dut gehiago, ezakintasuna dela askotan gure lana behar bezain zorrotz egiten uzten ez diguna, ez? Edo, ez dakit. Zer esan eta nola esan eragina daukala indarkeria matxistaz ari geranean, eta ez bakarrik indarkeria matxistaz ari geranean, baizik eta bestelako gaiak ere lantzerako momentuan txip hori, ez? Azkenen kazetariok badaukagu ardura bat dela errealitatea interpretatzen dugula eta gero gizartera eramate dugula, baina nolabait gure filtrotik pasatzen da, eta hori nola kontatu nik uste ardura handia dakagula, eta orain oso konstiente naizela, eta ere gehiago igual irratian ere, ez, ahozkoa dalako. Indarkeria matxistari buruz, ez, hizketan hasten garenean hedabide baten ikuspuntutik, eta gero kazetari, emakume kazetari ikuspuntutik, horre bereiziko nituzkeagian bi ardatz, ezta? Batetik, indarkeria matxista estrukturala izanik, nola adierazi daiteken gizarteko estamentu guztietan, ezta? Baita hedabideetan ere eta hedabideetan parte hartzen dugun pertsonengan eta emakumeongan, ezta? Beraz, batzutan bereiztea erreza ez den arren, ardatz bat hori da, ezta? Indarkeria hori, genero jazarpen edo desoreka hori izkin guztietara iristen dela, ezta? Kasi karga genetikoa dela dirudi batzutan, ezta? Baina karga antropologiko hori hor dago, eta bizitzako unue guztietan hor segitzen du, ezta? Hori aipatuta, emakume kazetari bezala, agian gure baitan ere bizitzen dugunez errealidade hori, sensibilidade hori berez daukazu landuta. Baina egia da, askotan, edo urtetan behintzat, pixka bat hausnarketa egiten hasita, dozein gertara aipatzerakoan, kontatzerakoan, narratzerako orduan, zenbait elementutaz ez naiz jabetu izan, edo ez dut kontzientzia hori izan, ezta? Azken urteetan aldiz, oro har kontzientzia aktibazio bat nabarmendu da, kontzientzia feministak hamarkadak badaramatza ere, hedabideen ikuspuntutik gertakariak lantzerako orduan hor ere heldu egin zaio, ezta? Nolabait, kaleko aldarrikapenaz aparte, edo batera gauzak nola kontatu, ezta? Edo gertaera bat nola ulertu. Eta zentzu horretan, gertaera horiek nola ulertu horretan sartuta, ez? Bigarren ardatz hori, zalantzarik ez daukat, hedabideek entzulegoari, informazio hori kontsumitzen duenari formulazio bat eskaintzen diogu, ezta? Gertatu den zerbait kontatu egiten diogu, eta oso gauza ezberdina da erabatera kontatzea edo beste erabatea kontatzea. Hor, sartu gaitezke hizkuntzaren erabilerarekin. Ze hizkuntz modulazio, ze emozio eranzten diozun, eta nola ez, ze kontzeptu erabiltzen dituzun, ezta? Izan daiteke kontakizun tragiko, dramatiko bat, ezta? Edo oztasunetik kontatutako zenbaki huts bat,
eta nola kontatzen duzun ze kontzeptu erabilita, ezta? Baina azken urteetan uste dut, norbanakoak edo bai egin diogu gure buruari kazetari moduan galdera hori, ez? Bagentozen ikasketa batzuetatik ez digutela hori irakatzi ez da ere egin, ez? Ez dakit euskaraz idazteko moduak justu hizkuntzaren aldetik eraginik daukan zehazki. Badakit hedabide euskaldunetan orokorrean hitz egin da behintzat beste modu batera hitz egiten dugula indarkeria matxistaren inguruan. Eta guk daukagun teoria bat da hedabide euskaldunak edo euskaraz aritzen garen hedabideak gatozela herrigintzatik, eta herrigintzatik gatozen aldetik beste sensibilidade batzuk dauzkagunak segurazki hedabide mainstream edo askoz handiagoak edo enpresa talde handiek ez daukatena, beste enpresa egitura bat daukatelako ere bai, beste interes batzuk eta beste inertzia batzuk. Ez nuke esango aspalditik datorren kezka bat dela, ez? Arrosan ere uste dut ere beste kezka batzuk egon direla mahai gainean, ziur asko gurean egon dena bezala, ez? Bilbon euskaraz lan egitea, ez? Eta irratia 24 orduz euskaraz mantentzea, bilbotarren hitzak jasotzeko hori izan da erronka handia, eta hortan agian hausnarketa gehiago edo indar gehiago jarri da. Eta igual egin behar dena da, lehenengo da gogoeta bat, ez? Adibidez, batzuk esango dute, nien naiz homofoboa. Baina gero erabileran nabaritzen duzu, haserretzen denean bidaltzen du jendea popatik hartzera. Orduan, hor lehenengo da, astotik erortzea, ez? Kontzientzia hartzea. Eta horretarako, bilatu behar dira foroak, lehenengo oinarrizko formazioa, ezta? Eta gero batzuk hartzen dituzte erabakiak, eta beste batzuk ez. Eta beste batzuk, hori tontokeria bat da, hori zuzenkeria politikoa da. Baina beste batzuk, aizu, kenduko dut nire erabileratik, zoaz ipurditik hartzera kenduko dut, eta kenduko dut koñazo, eta kenduko dut putada, eta kenduko dut, ez dakit, horrelako, ez, pakearen aldeko borroka, borrokatzen ari naiz pakearen alde, ez, kenduko dut borrokaren arlo semantikoa, eta gero hurrengoa da, hori erabaki baduzu, saiatzea, eustea, alegintzea. Azkenean, nun dago? Hizkuntza berez ez da existitzen dira hizkera, diskursoak, gu hain ari gara euskeraz, baina euskera ez da ente abstrakto bat. Euskaldunok egiten dugun hori da euskera. Orduan, ze gertatzen da? Nola esango nukenik. Zuk fabrikatik badituzu gauza batzuk ekarriak. Esate baterako, gizon portatu, esamolde horrek erakusten du nolakoa izan den euskal gizartea oantxo arte. Erakusten du egin behar den guztia, ondo egitea, dala gizonan tankera portatzea. Hortxe daukazu euskal patriarkatuaren, nola esango nukenik, sintesi bat euskeran bertan. Gauza horiek hizkuntzan daude, fabrikatik datozkigu. Horrek esan nahi du euskara sexista dela eta kondena badala? Ez, inondik ere ez. Zorionez, genero gramatikalik ez daukagu, eta horrek asko erresten ditu gauzak. Errestu bai, baina guk jarri behar dugu gure partea. Gizon portatu erabiltzen hasten bali mazea, nola esango nukenik, pentsaera bat ontza jotzen ari zara. Eta gero badaude, euskeran bertan fabrikatik datozkigun gauzetan, olako pila badago. Beste adibide bat jarriko izut, kazetaritzan asko erabiltzen dana, maixulana. Virginia Woolfen liburuak edo Uxu Alberdiren lanak, idazlanak, maixulanak dira. Batzuk esango izute, ez, maistra lanak, eta beste batzuk esango izute, ez, maixulan erabil dezagun denentzako, gizonentzako eta emakumentzako. Esan nahi dut, euskeraz ere diskurso sexistak egitea badago, eta ez bakarrik eduki aldetik edo, hori biztan da, baita nahi gabe ere hizkeraren bitartez. Nolakoa da herri kazetaritza? Kritikak jasotzeko prestal gaude, eta kalitatez ari algara. Saiatzen gara, izan zuzenean bertako langile gisa edo kolaboratzaile bezala. Konpromisoa hor dago, eta borondatea ere bai.
Eta nik beti balioan jartzen nuen, zuek zeroten lehenengo pausua edabide batekin askotan herri askorentzat. Askotan herri askotan jendeak ez du erosten beste periodikorik, baina jasotzen du herri edabidea, ez? Zaudete gertuen notizitik eta zaudete gertuen jendetik. Orduan, lehenik eta behin komunikatiboki balioa jartzea oso importantea da, ez? Eta bestetik, prekarizazio bat ere badago, ez? Osea, lana nola egiten dugun, oso gutxitan hartzen da hausnarketarako aukera, denbora eta bar. Baina, hartu genitun horietan, alegia, genitun formakuntza horietan, eskertzen zen, ez? Eta da, gelditu, ikusi gure produktua, gure zerbitzua, nola antolatzen den zeduki ditun, eta berpentsatu. Nik oso jarrera ez dakit nola esan, ona eta oso emaitza onak ikusi ditun, eta hankasartzeak ulertu dugun, edo ostra, edo konturatzeak egon ziren, eta nik uste dut, hori herri edabitakoak esan barko dute, baina niri zitzaidan baliogarria eta espero dut behi, bai. Eta topatu nuena, esango nuke oso osasuntxua zela, ez, egoera. Oso anitza zen, herri edo tokiko edabide guztiek hasteko ez dute tamaina bera. Orduan, ez desberdina da, 5eko erredakzio bat, edo 12ko bat, edo 3 kolaboratzaileak, batzuek dituzte argazkilariak externalizatuta, ez dakit ez. Orduan oso ezberdina, batzuk oso modu, batzu zendaria da, baina, tituloz, baina egiteko moduan ez du importantziarik, beste batzuetan oso importantia da jerarkia hori. Orduan, uste errepikatzen diala gizarte patriarkaleko antolakuntzak edozein lekutan, gureetan ere bai, eta ez zer pasatzen ikusi behar da, eta jakin nola aldatu liteken hori. Nik esango nuke gune oso importantea erredakzio bilera izaten dela, astean behin egiten duguna, eta hor ia 12 bat kazetari elkartzen gara, ia 12 bat esaten dut denak elkartzen gara, eta hori bada momentua horrelako gauzak lantzeko. Momentua da, baina egia esan askotan beste 1000 gai izaten dira, eta egia da indarkeria matxista imaginatu kontzeptu baten inguruan eztabaidatzeko ateratzen bada, eta behar gorria baldin badago minutu batzuk dedikatuko dizkiogu, baina egia da momentu horietan ere zaila izaten dela hain gauza zehatzak lantzea. Eta gero badauzkagu lantaldeak ere gaien arabera, eta egia da saiatzen garela, lantaldetako bat bai da feminismo lantaldea, ez? Eta orduan, igual lantalde hortako kide gehiago kontrastatzen dituzte, ze gai landu, nola, igual eztabaida gehiago errematen dira, eta egia da ere zuzenketak elkarri zuzentzen diogu, baina, zuzentzaileak pixka bat jartzen dira ere, gaiak kontrolatzen dutenak, ez? Orduan, oso normala izango da, indarkeria matxistari buruz idazten duena pixkat gai hortan trebatutako kazetari izatea, eta zuzentzen duena ere, igual, edo lantaldekoa edo izatea, eta orduan, zuzenketa zorrotzago bat iteko aukera ematen du horrek. Bai, eta hor taldetxo bat dago, eta dira euskaltegiko irakasleak dira, eta irratigintzaz gutxi askorik ez badakite, animatu ziren, eta hori da hartu duten erronka edo, gai horiek ere irratira ekartzea. Eta horrek ere eragin du, beste irratiko kolaboratzaileak ere fijatzea edo, eztabaida batzuk sortzea ere. Lankide lagun kideekin lau eskutara idaztearen, ez egin metafora, baina azkenean egia da, ez? Reportaje bat hartu edo biok landu nahi duen gai bat izatea, eta zeatik ez ikuspegi diferentekin josi, eta ez izatea azkenean Maider Galdardikateatako superreportaje bat, baizik eta ekipoan indako zerbait, ez da? Zer lehen ez dezun azkenen zure egoa edo benetan gizarteratu nahi dezun gai bat. Talde bat sortu zen, hori lantzeko, baina ez bakarrik irratiari begira, baizik eta euskaltegiari begira, eta kafeantzokiari begira, eta lantalde osoari eragiteko, ez? Bertan lan egiten dugun guztiei eragiteko. Eta hortik bai sortu da, taldetxo bat, eta talde horrek duela 2 urte abiatu du saio bat, irratian, Trabeskalea, eta hori bai izan da guztiontzako erramienta bat, irratian lan egiten dugunentzat ere. Horrez gain, iruditzen zait ere, kolaboratzarekin harremana egiten dugunean, eta elkarri gaiak proposatzen dizkiogunean, ordia badagoela lehenengo konbertsazio bat, ez da beraz, gai hortaz hitzeiteko ere denbora pixka bat hartzen dela, ikusteko gai bat justo zertan zentratu, ze ikuspegitatik, zertaz kontatu nahi dan, ez? Eta nik ikusten dut harreman hortan juten gehala, eta gero idatzia jasotzen dugunean, egiten ikusten bali badugu gauza batzuk, igual etzezkigunak iruditzen,
oso egokia dianak, uste dut, zuzenean azaldu egiten dela, ez? Bida, hau eta hola jarriko genuke, honegatik eta honegatik, ez? Eta, bueno, normalean adostasunea iristen geha, edo berak esango luke, bueno, ulertzen dut zer aldatu nahi duzuena, baina nahiago nuke beste formula honen bidez adieraztea, edo, bueno, esan dut, adosten dian gauza dia, ez? Nik uste dut asko hobeto hasten dela komunikabide batean, bilera batean, mintegitxo batean gai hauen inguruan hitz egiten, hau dela modurik eraginkorrena, ez? Denon artean, hausnarketa egitea, zera agian erabaki batzuk adostea, irizpide batzuk adostea, eta ez jasotzea zera liburuzka bat non jasotzen den zer ez den esan behar. Zerrenda bat non debekatuta dagoena agertzen den, ezta? Orduan, bueno, hori ere egin daiteke, batzutan hori da estilo liburuak hori dira ez, zer esan daiteken eta zer ez. Baina askoz eraginkorragoa da, beste batzuekin batera, gai batzuen inguruan elkarrekin pentsatzea. Eta mintegi hitza etortzen zait burura, eta mintegiak izan daitezke laburrak eta ez oso konplejoak, ze batzutan da gai baten inguruan pentsatzea eta benetan astotik erortzea eta esatea, baina, honen inguruan ez dut inoiz pentsatzen dut lehenengo aldiz, eta bai, hau, zait oso polita iruditzen. Alabeditik, esan duzun bezala, alabeditik egiten dut nik, orduan, alabediko lan taldean, bai saiatzen gara egiten talde lanean gehiena ez, eta irratian egiten ditugun kontu gehienak bezala. Arrosan zailagoa da, irrati bakoitzak bere etxeak, bere kontuak izaten dituelako, eta hor batzea eta taldean funtzionatzeko zailtasun gehiago egoten direlako, eta gehien batera izaten da ez garelako asko elkartzen gure artean, eta nahiko banatuta edo gaudelako Euskal Herriko txoko askotan. Eta espazioaren kontuarekin uste dut beharrezkoa ere badela, seguruenik bizi ditugun esperientziak konpartituak izango direlako ehuneko handi batean. Gogo eta espazio bat, mintegi bat, auskalo, dei dezakegu 11 modutara, baina funtsezkoa da denak alde batera bultzatzea. Kasu honetan, indarkeria matxistaren aurka. Bai, ardura handia da, eta hori askotan gu ere horretan jausten gara, noski ez daukagula, askotan denborarik ez daukagulako, irratian ere aktualitateak eta denborak asko markatzen dutelako jarduera eta zaila da, baina bai oso garrantzitsua da martxan jarraitzea, horren inguruan hausnartzea eta nolabait bidea egiten joatea, ez? Azkenean esaten dugunak errealitatea sortzen du ere bai, ez? Eta indartzen ditu gauza batzuk eta patriarkatua, heteropatriarkatua eta indartzen ditu, ez? Ez dakit komunikabide bateko langile guztiak, zail batekoak zein bestekoak izan, oso garbi eduki behar dute nun dauden eta zein da hildo editoriala. Eta egia esateko hori garbi ikusten danean barruan eta denok edo ia guztiok batera bultzatzen baldin badugu alde batera, egia esateko oso lan polita da, uste emaitza onak ekartzen ditula, eta gero hori egiten dezun egunkari ereduan edo irrati ereduan edo asko nabaritzen dela. Eta gainera, oso aberasgarria, ze batzutan guri askotan gertatzen zaigu eguneroko martxan, filtro batean ikusi ez dana ikusten da beste batean. Horrelako gaietan nik uste dut patxadaz lana egiteak aukera gehiago ematen dituela, eta esan duguna, ez ditxuk ere esan du askotan, ez jakintasuna, zalantza asko, gauza berriak, eta aukera ematen dizu kontrastatzeko lankideekin, edo beste edabideetan kontrastatzeko, interneten sartzeko, ikusteko euskeraz hitz horiek, kontzeptu horiek nola erabili diren, aukera ematen du. Nire ustez horrek beste lasaitasun bat ematen du, beste berme bat esango dut, ateratzen duzunean, zure ustez egokia dena jarri duzulakoan. Eta interneten, egia da, egiten diala askotan,
momentuko albisteen reprodukzio lana, ez? Bestek eman dute eta zuk ere ematen duzu, baina baita ere egia da internetek ematen dizula aukera ere ikusteko, zer gai dagoen aktualidadean, ez dalako aktualidadea egun bakarrean bukatzen, eta behar bada hurrengo egunerako, pentsatzea gai horren beste puntada bat, ez? Izan daiteken analisi bat, norbaiti elkarrezketa egitea, edo bilatzea gai horren inguruko beste adibide batzuk munduan daudenak, edo arkabean pasatzen dianak eta bereziak dianak, ez? Orduan, nik ere uste interneteko askotan gutxi esten dugu, edo badirudi dena, azkartasuna kontrasterik gabe esatezu, hortik badauka parte bat, baina berez lantzen baldin bada egin daiteke interneteko kazetaritza baita ere, eduki aldetik bereziagoa dana, ez? Batzutan oso erlojuaren kontra egiten dugu lan, eta erlojuaren kontra lan egitean batzutan oso ondo ateratzen dira gauzak, eta asmatzen duzu testuan, asmatzen duzu titularrean, asmatzen duzu lehen parrafoan, gero gainerakoa, rodatua dator, eta justu aurkitzen duzu argazki bat oso ondo datorrena, eta arratsaldeko 5 hasi zara, eta dena oso ondo ateratzen da. Eta beste egun batzuetan, arratsaldeko 5 ari hasten zara, ez duzu asmatzen titularrarekin, testua, azkar idazten duzu, eta argazkia esate duzu gaueko 9etan, ez zara aurkitzen, oker gutxien edo kalte txikien egingo duena jarriko dut. Ikusita hedabidek zer nolako baliabidea dauzkagun, eta euskarazko hedabideen baliabide egoera oraindik ere kaskarragoa da, eta telebista bat egiteko baliabide oraindik askoz gehiago behar dituzu, ezta? Gauza bat da edizio digital bat elikatzea, ez? Eta edizio digital hori elikatuko duzu, albiste, elkarrizketa, sakoneko edukiekin, baina telebista bat elikatzea garestiagoa da zentzu denetan. Ez bakarrik finantza kontuetan, baizik eta baliabidei dagokienean ahalegina, ez da idatziz egiten duzun lan horri, erantzu behar diozu irudiak ere asko esaten du, beraz, edukiak zer lerro asko dauzka ondo zaintzekoak, ez? Zuk testua egoki erredaktatu dezakezu, baina irudi desegoki batzurekin osatu ezkero, deformazio bat segituan gertatu daiteke, edo hain zuzen ere, adierazten nahi zenuen hori, justu kontrako egorara eraman, ezta? Ea tarte nahikorik dugun olako gauzak behar bezala jorratzeko, tarte gehiago edukita, ziurrenik asko hobeto helduko genieke hain pixuzkoak eta halako eragina daukaten gai hauei heltzerako orduan. Edonola ere, saiatzen ari gara behintzat, ariketak egiten, generoari dagozkion ertz ezberdinak behar bezala lantzen hasteko. Eta horren abiapuntua kaso ez da gertakari suzeso horien departamentu da apartado horretan albiste hori nola jorratuko duzun, noski baietz. Baina akaso abiapuntua beste puntan dago edo behintzat norbere oso esku dauden kontuetan eta norbere esparrutik bertatik, ezta? Denboraldi berriaren antolaketan buru belarri gabiltzan honetan, ahalegin bereziari gara egiten esate baterako emakume adituak. Nola osatuko dugu gure aditu sare hori? Zeren, zerbait gertatzen denean, ez da bakarrik kontatzea zifra batzuk ematea eta hurrengo albistera noa. Zuk eduki hori eskaintzerako orduan, baliabideak tresnak eskaini behar dizkiozu, ez? Informazio hori jasotzen ari den horri, bere pentsamendu kritikoa edota eduki hori nola ulertu nahi duen ere, baliabide batzuk eskaini behar dizkiozu, informazio zuzenarekin batera, ezta? Eta horretan emakumeek parte hartzen ez baldin badute, zaila izango da nekez azken emaitza hori bestera batera formulatzea edota beste kontzientzia, formulazio, sentimendu batetik ekoiztea. Gauza konkretu eta zitzaite baldin badugu, igual paperean badukazu aukera horri beste buelta bat emateko, edo berriro deitzeko aizu hau nola esango dugu, edo hola. Eta podcastean dakazu daukazuna eta hori mardezu laburtu eta enkajatu. Orduan, beste pausa bat eman dit, gauzak pentsatzeko beste modu bat, zer naheten atea zehazki horri buelta batzuk eman arazizkit ere. Bai, nik uste dut elkarrekin joan garela trebatzen eta gure artean eztabaida asko izan ditugula, ez? Hasiera batetan guretzat kazetaritza feminista egitea zen, gai jakin batzuk lantzea, enfoke jakin batzuekin eta pizkanaka ulertu dugu, errutina pila bat zalantzan jarri behar ditugula, ez? Eta unibertsitatean azaldu zizkiguten arau asko patriarkatuarekin zerikusia dutela, ez? Esate baterako, reportaje bat egin nahi
nahi badut indarkeria matxistari buruz, kazetari gisa gure joera zen bi aditurengana jotzea eta eurek emango dute diskurtso politiko edo espezializatua eta gero adibidez testigantza bat, ez? Indarkeria bizi izan duen emakume baten testigantza eta bere diskurtsoa izango da pertsonala, ez politikoa. Hori feminismotik auzitan jarri dugu, jerarkia hori zalantzan jarri dugu eta orain saiatzen ari gara aitortzen egoera bat bizi duen emakume oro errealitate horretan aditua izan daitekela eta aktore politiko bat dela eta ez bakarrik testigantza pertsonal bat eta bestetik onartu behar dugula adituak aditu baldin badira, segurazki delako indarkeria euren bizitzan ere eragina izan duelako, ez? Horrelako gauzak, horrelako gogoetak. Askotan momentuaren araberakoa izaten da eta askotan ez da ateratzen nahiko genukena. Baina behintzat euskarri hori eukitzea eta hausnarketa buruan euki aurrera egiteko, ez? Gu saiatzen gara patxada hortatika, baina patxada hori erlatiboa da ere, gero egunerokoak jate zaitu. Baina bai esan behar dezuna zaintzen, eta batez ere nork esan behar duen. Gai bate lantzeko orduan erabaki behar dezu ze ertzetatik heldu gaiari, zein dian ahots importanteak edo ze ahotsek kontatuko dizun gai horri buruz, eta adibidez saiakera handia egiten dugu emakumezkoen ahotsak bilatzen. Normalean, kazetariek badakigu, eta batez ere gai batzuetan erresago dela gizonezko adituen ahotsak topatzea. Ez dakit adibide bada kimikari bat erresago segurazki gizonezko bat, ez daudelako emakumeak, baina normalean komunikabideetan lehenagotik edo ezagutzen ditugun ahotsa referentzialak normalean gizonezkoak direlako, ez? Orduan nik uste bai egin behar dezula saiakera bat eta lortu emakumezko kimikari horren ahotsa, ze horrekin ematen ari zean mezua oso potentea da. Ez da transgresorea momentuan, baina segurazki erreferentzialtasun mailan adierazten naizea jendeari, emakume kimikariak eta oso onak ere badaudela, ez? Orduan, nik uste nola kontatu eta nork kontatu, edo kolaboratzaileak aukeratzerako orduan oso garbi daukagu irizpidea, ahalik eta parekideena edo emakume gehiago ere baldin badaude ez da ezer pasatzen. Nik uste lehen lerrora ekartzea emakumeak askotariko gaien inguruan hitz eginez, hori bai dela errealitatea eraikitzeko modu bat adibidez. Eta gero hizkuntzaren aldetik saiatzen zea zaintzen, naiz da jakin beti egongo da lankasartzeren bat, ze kazetariak azkenean gizarte hontako parte gea ere ez gea libratzen, eta guk ere hankak lokatzetan ditugu, naiz eta asko hausnartu eta pentsatu, beti egingo dugu akatsen bat. Baina idatzi behar dezunean pentsatzea aurretik bi aldiz, hau hola esan dezaket edo beste modu batera esan da beste mezu bat ematen ari naiz, hori importantea da. Gu kontutan saiatzen gara ez, azken finean gaiak antolatzen ditugunean, aldibidez aldizkarian bi orrialde dauzkagu, kiroletara kirol gaiak lantzera bideratutak daudena, eta beti planteamendu hori egiten dugu ez, askotan beste gaietan adibidez kulturan. Ez dugu arreta hori ipintzen, errazagoa delako kulturaren inguruan dabiltzan emakumeak topatzea, baina kiroletan oraindik bai hori nabaritzen dugu ez. Azken finean batzutan konturatu gabe albisteak gizonezkoen kirol albisteetara bideratzen dira eta gu emakumei presentzia emateko apustu hori egin nahi dugu eta hortaz gain beti ere portadetara eramaten saiatzen gara eta hortaz urte amaierako portada guztiak ikusterakoan bai emakumeak eta gizonak ikusi nahi ditugu gure aldizkariaren portadetan. Bai, Gaztezulon irudia oso garrantzitsua da, gure azalak beti oso landuak izaten ditugu eta horregatikan baditugu oinarri batzuk adibidez, gure protagonistak beti tartekatzen ditugu gizon eta emakumeen artean. Eta noizbait balantza alde batera edo bestera egin behar bada beti emakumeen alde egiten dugu. Hori oso konstientek egiten dugun autua da adibidez. Eta gero beti saiatzen gara emakumeak protagonismo gehiago izan dezaten. Adibidez, ekitaldi kulturaletan eta agenda egiten dugunean konstiente gara batzuetan emakumeak ez direla horren presente egoten, ekitaldi horietan eta saiatzen gara
hoiek aukeratzen, gutxi hoiek dauden hoiei nolabait nabarmentzen. Orduan, auto txiki hoiek bai egiten ditugula. Nola jokatu egoera deserosoen aintzinean zer egin elkarrizketatuak adierazpide desegokiak erabilizkero. 11 halako gertatu zaizkigu eta halakoetan zer nola jokatu asmatzen ari gara. Gazte, emakume eta kazetari, ez. Hiru ezaugarri hauek ez dira ez jakinaren sinonimo. Ikasten ari gara, bidea egiten, asko baitago egiteko. Konpromisoa ordea hartua dugu. Kantitatea alboratua eta kalitatearen aldeko apustua irmoa da. Normalean badakizun horrengana jo duzun eta nik uste horrelako sustoak gutxiagotan hartzen direla. Beste gauza bada, gero erabakitzen bada hori paperera eramatea edo iritzi artikulu bat baldin bada, horragian zailtasunak gehiago sortzen dira, baina bestela nola ez den zuzenekoa, nik ez diot holakotan ez dut arazorik ikusi. Adibidez, iruditzen zaite, baldin bada, ez dakit, pertsona horri buruz interesatzen baldin bat zaizu benetan gai hortan daukan ikuspegia, galdera baten bidez edo galdetuko diozu, zehaztuko diozu, ez? Esango duzu, hau aipatu duzu, baina honekin hau esan nahi duzu, edo beste zerbait aukera utzita berari zehazteko. Ez baldin bada, bete-betean hori bere gaia jarriko dut, adibide bat, zu juntzea, adibide lerdo bat, juntzea kirolari baten gana, eta kirolariari ari da gizarteko betiko parametro sexualen araberakoan erreproduzitzen, baina ez dakit, ni bere garen gana ez naiz jun galdetzeko justo violentzia matxistari buruzko zea daukan. Nun eta ez duen nire ustez aberrazio handi bat zehatzen, ez dakit nola esan, ekiko ditut erramientak hori gainditzeko, ez? Bat da, justo elkarrizketan esaldi hori beharrezkoa altzen edo ez den beharrezkoa. Beste bada, justo eduki hori bere garen gandik interesatzaiten edo beste eduki batzu sartuko dituan eta galdera erantzun hori kanpoan utziko dudan. Eta gero, beti nola daukagun aukera berari bidaltzeko beste bada, zuzenean zuzentzea. Elkarrizketetan ez. Sortez, sorte hori izan dut eta elkarrizketetan ez, baina egia da azkenean Irunero aldizkari txiki bat dela eta guk arduratzen garela hori prozesu osoa egitea ez. Orduan guk egiten dugu aldizkariaren banaketa, guk aukeratzen ditugu gaiak, elkarrizketatuekin kontaktu zuzena da ez. Eta adibidez, aipagarria iruditzen zait, zer zenbaitetan gertatu zait, banaketa egiten ari garenean guk gure eskuekin aldizkariak banatzen ditugu eta normalean bi tako edo eramaten ditugu eskuekin hartuta, uste dut egun aldizkari edo direla. Eta denda batzuetara aldizkariak banatzera joan naizenean, zenbait dendetan edo kaletik doan jendeak barrezka moduan esate dizu, zuk pixu guzti horrekin aldezu? Eta esate dizu, bai ez, nire lana da eta moldatzen naiz, ezingo banu ez nuke hainbeste pisu hartuko, bidai gehiago egingo dituzke edo dena delakoa eta hori gertatu zaita. Egia Berria FM-en hasieratik esan genula saio feminista bat izan behartzula eta beraz gonbidatuak ere feministak izango ziala. Ez genuen esplizituki esan gizonezkoak egongo etzianik edo bakarrik emakumeak asterisko horrekin egongo zianik, baina harrituta gaude lortu dugu 16 saio egitea bakarrik emakumez osatuta. Eta horrek esan nahi du adituak eta arituak badaudela eta zer esana badakatela emakumeek. Orduan zuk esate zenun bezala, bai eukiet suertea edo ez euki egoera deserosorik Berria FM-en. Gazetari bezala, nik uste zuzenean ez zait pasa inoiz egoera oso deserosorik bizi izatea edo ezakite sexualizatua sentitzea edo emakume izateagatik baztertua sentitzea, baina bai gazte eta emakume bezala eta Euskal Herria sailean egon naiz lehenago eta kultura sailean oraindikan eta lehenago, noizbait bai gertatu zait gizon zarren bat elkarrizketatzerako momentuan
pixkat gutxietxia, ez da gutxietxia sentitzea ere, ez? Ni nire lana egiten nahi naiz eta nire lana ondo prestatuet eta horrekin noa eta ziurtasun horrekin noa. Baina bai, elkarrizketa parean daukazun hori, saiatzea zuri azaltzen gauza, igual ez jakin bat izango da zina bezala, edo, bueno, igual ezakit ulertuko duzu nau, baina honekin hau eta hau esan ez, eta seguraski nik ez azkat 70 urte, eta naiz gizonezko bat oro jakilea ez, naiz izaki universal bat, baina nire lana egiten dut eta prestatuta banoa. Orduan, batzutan bai sentituet ezin egon hori edo. Egia da, behar bada kontzienteki ez dugula inoiz eztabaida hori eduki lantaldean, baina asko lantzen dugu indarkeria matxista, feminismoa eta horrelako gaiak. Badakigulako lehenik eta behin gure irakurleei interes asko sortzen diela gaiak eta guri ere noski. Orduan, hizkuntza aldetik ez dakit zenbaterainoko autu egiten dugun gai horiek zuzen lantzerako orduan, baina iruditzen zait berez gaiari buelta ematen diogula eta behintzat garrantzia ematen diogula. Nolakoak dira hedabideetako espazio irekiak eta hizkuntzaren zein erabilera egiten dugu halakoetan? Kazetariaren beraren borondate ona, dituko diogu, edo borondatea behintzat parekidetasun bat emateko iritzi publikoaren aurrean, eta bestea da nola egiten den hori. Zeren egiten bada, bakarrik emakume bat behar dut, ze beti gizonak ditut, noski txipori uki behar degula, baina askotan eror gaitezke emakume bat izateagatik bakarrik bilatzen hastea zeakin. Horrez ekartzen du? Zuk emakumea ditu bezala hori perzibitzen duzu. Zure gana zela ez aditu oso ona zarelako, baizik eta ondo doakiolako. Eta orduan hor ere sortzen da nik uste dut erabilia izatearen sentsazio bat. Eta bestetik dago beste linea bat, eta da nola zer da medioetan azaltzea. Ni gaur hemen bali manago zurekin horrela hizketan da urte askotan hori junezelako lantzen, eta ez badugu korterik egiten eta bukatzen badugu elkarrizketa segidan izango da, joder, zer erreza. Baina preste egon beharko zenukete baita ere etortzen bada beste norbait, ez dago nahi dituta eta orain trabatu esaten duna. Mesedez moztu, eta bar. Prest daude medioak hori ere bere gain hartzeko. Edo akatsari bide egiteko, edo ez geniotasunari bide egiteko. Nik uste dut hor atentzioa ere jarri behar dela, nola deitzen ditugun emakumeak medioetara, nola zaintzen ditugun datozenean, nola baloratzen ditugun, eta baita ere esposizio publiko ematen diogun. Medio, baina irratia egiten duen emakume bati, aurre suposatzen da hor baldin badago, ona delako dagoela leku hortan, ez? Demostratu egin behar duela, irabazi egin duela leku hori. Gizonei etzaile hori exigitzen. Orduan, oraindik ere lan desente uste dut badagoela egiteko, baina positiboki begiratuta esaten izuna. Aprobetxatzea polita izango litzateke dauzkagun espazio horiek gure ahalduntzerako tresna bat bezala, edo herramienta bat bezala erabiltzeko. Eta hor, tertulietan ere, gaiek aukeratzerakoan, tertuliakideekin askotan nabaritzen zen, ez? Normalean gizonak egoten ziren prest edo zeri buruz hitz egiteko, baina emakumeak askotan esaten zuten, emakumeek esaten zuten agian gai honetan ez naiz ausartzen hainbeste sartzera, ez dakit hainbeste honen inguruan. Ardura gehiagorekin bezala jokatuz, publikoki ematen direnean iritziak zein ikuspegitik eta nondik botatzen diren iritzi horiek. Uste dut interesgarria dela gainera hortan sakontza du, horren inguruan hausnartzea, askotan epaiketa bikoitza bezala egiten zaielako emakumeei tertulietan. Gizonei oso onartua dago gai baten inguruan jakin gabe ere edo gutxi jakinda edo ezer jakinda bere iritzia eman dezakeela, ez? Edo nork bezala, baina emakume bati epaiketa bikoitza egiten zaio askotan izaten delako ez dakik gai honen inguruan eta gainera ez dakit zer esan du. Zergaitik gertatzen da hori emakumeekin, ez? Zergaitik epaiketa bikoitz hori. Nola ausartzen da publikoki esatera ez dakit zer gaiaren inguruan ez dakienean. Hausnartu behar baldin badugu tertuliakideen perfilen inguruan, hausnartu dezagun denen inguruan. Ez bakarrik zalantzatan jartzen beti emakumeak daukan iritzia edo daukan modua iritzi hori plazaratzeko. Bertan gaudenetan,
nola sentitzen gara? Derrigor egon behar aldugu? Zein helburu dute halako espazioek? Esapide edo adierazpen desegokia entzuten badugu, nik uste dut badagoela esatea, bani ez nago ados esan duzun formulazio horrekin. Behintzat desadostasuna adieraztea, ez? Hori, esan dezakegu, serio, edo ez horren serio, jakinda esateko moduak ondorioak izango dituela giroan pertsona hori nola gelditzen den bere emozioetan eta gero nola jarraituko duen berak. Nik uste dut hor zuek komunikatzaileok egiten duzuela kalkulo askar bat eta egiten duzu zirt edo zart. Eta gero, bueno, niri oso ondo datorkidan estrategia da esatea umore apur batekin, ez? Ez bada oso gauza potoloa. Zer den potoloa eta zer ez den, hor norberaren sentsibilitatea da horretarako, eta ziurazki denok ez gara, ez ginateke ados jarriko, ez da? Baina, bueno, niri egokitzen zaidan ez seme zuzentzea behin eta berriro, bueno, ez naz asko azerretzen, baina umore apur batekin egozten dut, eta alabak non daude hemen. Bueno, beste testu inguru bat, ez da? Baina nik bai entzun dut, entzutea, honek zer esan duen, eta besteek barre egiten diote, esan duenari, eta bera gelditzen da apur bat kolokan, baina bere irudia erabat kaltetuta gelditu gabe. Orduan, hor dago gure kudeaketa, ez da? Nola, ez zait ondo iruditu, kontuz esaten duzunarekin, baina pertsonaren irudia erabat kaltetu gabe besteen aurrean. Hori nahi badugu, agian nahi dugu bere irudia kaltetu. Batzuetan, egoten zirela, ez dakit, momentu violentoak edo esango dut, bata besteari hitza kentzerakoan, edo bestea baino altuago hitz egiterakoan, eta klaro hor moderatzaile papera edo nik eukitzen nuen, eta nik enuen nire burua zilegi ikusten norbaiti mozteko edo esateko bestea dago hitz egiten edo dena delakoa, ez? Hori kudeatzeko momentu hori. Orduan, enuen oso ondo pasatzen askotan, eta egia da idealena izango litzatekeela, nik uste dut horren inguruko lanketa bat egin, horretan ere ahaldundu eta buelta ematen saiatzea egoerari. Baina momentuan enuen ez baliabiderik ez erramintarik hori egiteko eta zuzenean kentzea erabaki nuen. Esango nuke beti izan direla nahiko zuzena gure kolaboratzaileak eta gure hilo editorialekin bat egin izan dutela, berez ez dugu inoiz arazorik izan. Noizbait gertatu baldin bada, hitz egin dugu kolaboratzailearekin eta ez dugu arazorik izan konpontzeko. Saiatzen gara, seme, puta, gizon portatu, koñazo, jaunta jabe eta halakoak gure edukietatik eta gure hiztegitik alboratzen. Hala, hizkuntzaren erabilera egokia eginez ere, indarkeria matxistaren aurka ekiteko. Azken batean, arduraz komunikatu nahi dugu. Edo hizkuntza eta kazetaritzaren artean dagoen beste adibide bat, hori biktima hitzarena, ez? Nolabait nahi dezu izendatu, nahi dezu aitortza bat izan dezan pertsona horrek, daukan gai horrek larritasuna aitortua izan dadin sozialki eta izan ditzala behar dian ondorioak reparaziorako eta hori dena, orduan, biktima hitza erabiltzen dugu, baina gero justo nahi ez dezuna da, hori ez, ahultzeko logika hori reproduzitu eta jendea biktima paperean enkasilatu ez duna bat ere laguntzen alduntzeko edo sujetu bezala ere, kentzen diozuna bere autoridadea, ez? Eta hortxe gora berak, ez? Horrekin eztabaidak eta, nik uste dut gaina batzutan gero ez dela izango, bide hau aukeratu behar dugu edo, hitz hau edo, baina behintzat oso konstienteki egin, ez? Nik 7 buelta eman dizkiot, edo guk, eta guk horrela egitea erabaki dugu. Nik uste dut askoz okerragoa dela, ez dut ontaz pentsatu, edo termino ontaz, edo, ez dizkiot 2 buelta eman. Nik uste dut hori da, behintzat, bueltak eman, iritzia jaso, kontrastatu, eta, behintzat, ez dakit, lasaiago sentitu erabaki bat hartzeko, eta nik uste dut ez ditxuko zondo esan duela, askotan, ez daukagu lasaitasun edo sendotasun hori, horrela nahi dudalako eta horrela uste dugulako erabaki dugu. Hori da, konbentzimentu
falta konturatzen garelako formazio falta, ze patxadartu dugun, nahikoa eztabaidatu dugun horren falta. Nik uste okerrena hori dela, horren falta. Ustezko errugabetasuna. Errugabetasun presuntzioa. Delitu guztiekin berdin jokatzen dugu? Pentsatu egin behar da. Gogoeta egin behar da. Hori da lehenengo, gomendio ez dut esango, baina niri esperientziak erakatsi didana. Kontu sinertziekin. Igual batzutan komeni da gelditzea eta pentsatzea. Joño, beti hola egin izan da, edo hola ikasi dut nik ikusita beste medio batzutan, baina benetan komeni da hola egitea. Hori iruditzen zait. Eta beste gauza bat, nire ustez nahiko garbi dagoena da, errealitatea askoz ere interesgarriagoa dela estereotipoak baino. Bukatzeko galdera honi heldu nahiko nioke biktimaren aipatu duzu. Emakume kazetari bezala, zenbatetan pentsatu izan dudan, eraso bat jasaten dudan momentuan zer nola jokatuko nuken, ezta? Nahiko nuke publiko egin. Gaur-gaurkoz ez daukat arazorik erantzuteko ez nukela publiko egingo. Ez nuke publiko egingo, momentu honetan ez dagoelako baldintzarik, ez dago bermerik, eraso bat jasan, bera salatu eta biktimizazio perpetuo kondena kapital batetik libratzeko ez dago modurik. Ez dago modurik, ez baldin badezu zure espazioa den hori abandonatu eta bizi berri bat hasten nonbaiten, ezta? Ez da modurik biktima paper horretatik ihes egiteko. Hasieratik plantamenduaren oinarria, fokoa, biktiman jartzen delako. Biktiman jartzen da gainera, ustez asmo onarekin izan daitekeen bezala edo eta zalantza ikuspuntu batetik, ezta? Ustezko hori erabiltzen hasten direnean hainbat edabidez, hori bai garbi utziko dut edabide honetan ez dago ustezko erasorik, ez dago ustezko bortxaketarik, ez? Bortxaketa bat salatu egiten da, ez? Salatu egiten da, eta hor epaia, ofizialki epai bat jaso ez duen persona hori, ez duzu kondenatuko publikoki, besteak beste legea uste bat delako. Baina bortxaketa bat salatu egin baldin bada, salaketa hori gauza erreala da, ez da ustezko zerbait, ez da hori egitate bat da. Eta hori oraindik ere esate baterako kate publikoetan, diru publikoarekin dabiltzan kate publikoetan, oraindik ere ustezko kontzeptua erabiltzen den kontzeptu bada, eta esaten duzu, oraindik ere ez, honetan gaude, bai. Orduan beraz, biktima orduan zer da, ustezko biktima, zuia biktima kasila horretan sartu duzu, eta ja ez da librateko, ez da? Oraindik gizon hitza erabiltzea pertsona moduan, eta hori gelditu da gure abestietan, ez? Eta oraindik eskoletan kantatzen dugu Araban bagare, Gipuzkoan, eta zer gara denok, euskaldunok zer gara, anaiak gara, ez? Eta orduan hori oharkabe pasatzen zaigu, ez? Orduan badago hor zer hausnartu, baina horretarako lehenengo kontzientzia hartzea. Balioan jarri behar da, ardura dutenek hankasartze bat, nabaritzen da hankasartze bat dala, despiste bat dala, ez dala sistematikoa, ez? Nik oso medio gutxiri ikusi dut behin eta berriz atentzioa ditu berrizatea herri medioei edo bintzat euskarazko komunikabide dagokionez. Eta esango nuke eta uste esan leikela, hor okerren da biena ETV da. Betidanik eta betirako eta zenbatetan oraindik jarri behartzaien toke bat, aizue, indarkeria matxistan, hau erabili duzue, hau, beraiek sinatu dituzten protokoloak, emakundek pasatakoak, ez? Ez dituztenak kunplitzen sistematikoki, ez daukatelako ez. Formakuntza bat, kode deontologiko bat praktikan jartzen dutena, haie dira, ez? Noizbait antxeta irratian norbaitek esaten badu, ez dakit, ez? Terminologia bat edo kokapen bat, ikustekoa da, badakigu eskapatu zaiola, eta deno gara humanoak, denok bizi gara gizarte honetan, eta deno ditugu uste batzuk, ez? Nik esango nuke, eta hau Maite Asencio entzunda ikasi izan dut, alde batetik euskarazko hedabideek abantaila ugari dituztela, ez?
herri mugimendutik ateratako edabideak dira gehien bat, eta orduan mugimendu feministarekiko gertutasun bat daukate. Orduan horrek irakaspen asko bermatzen ditu eta sentsibilitate bat, ez dago neutraltasunaren, ez dute euren burua neutral bezala aurkezten, baizik eta proiektu politiko argi batetan kokatzen dute euren lana. Orduan horrek errazten du feminismoarekiko aitortza bat. Eta bestalde bai egia da, euskarak daukan gauza eder bat dela genero marka gitxi izatea. Orduan, justo honen inguruan asko pentsatu behar izan dut, orain dela 3 urte esango nuke, Euskal Herriko Unibertsitateak Pikarari enkargu bat egin ziolako hizkuntza sexistaren inguruko gidaliburu bat prestatu behar genuen, ikastaro bat eta bideo batzuk, gaztelaniaz zein euskaraz. Orduan guk eta nik konkretuki geneukan eskarmentu handia gaztelaniaren erabilera sexistaren inguruan, baina ez ordea euskararen erabilera sexistaren inguruan. Orduan, adibidez, atera dugun ondorio bat, eta nik ere argian iritzi artikuluak idazten honetaz hartu izan naiz, da, genero markak ez izateagatik, hain zuzen ere, batzutan genero harremanak igual ez direla hain agerian geratzen. Adibidez, artikulu bat idatzi nuen, non kontatzen nuen, emakume, sapia, hilafa daraman emakume batek igerileku batetan bizi izan zuen jasarpena edo zigorra, eta aipatu nuen poliziaren rola, segurtasun langilearen rola. Claro, polizia segurtasun langilea izan daiteke gizonak ala emakumeak. Orduan igual informazio hori emateak izan dezake pisu bat, Orduan ikuste dut hori euskararen kasuan erronka dela noiz egin esplizito generoa, hizkuntzak berez ez duelako esplizito egiten. Aizu, konturatzen ari zara ze hizkuntza erabiltzen ari zaren, igual orain arte ez duzu pentsatu. Pentsatu ondoren zer iruditzen zaizu, interesatzen zaizu, karo, esate adibidez, hezkuntza etorkizuneko arma da, edo pandemia dela, ez dakit arerioa, eta borroka horretan aterako gara irabazle, ez? Claro, hori koherentea da gero ikusten ditugun irudiekin, hor daude agintari politikoak eta alboan daude militarrak, eta esaten duzu ze egiten dute hor militarre, baina gero hizkuntza ere belikoa denez dena da pakete koherentea, ezta? Erredakzio bat bada debaterako, orain pandemia garaian ez, baina erredakzio bat bada debaterako eszenatoki oso apropos bat, ez? Ez da pelikuletan ikusten den bezala bullosoa eta hain apasionantea, baina bada lankideak alboan eukita edo telefonoaren bestaldean eukita, orain pantailaren bestaldean, bideodeien bestaldean eukita, bada horrelako gaiak eztabaidatzeko leku bat, askotan denbora faltatzen zaigu eztabaida sosegua gatuetarako, baina badago eztabaidarako grina bat gainera. Eta gero horretaz gain berrian daukaguna da estilo liburua deitzen den altxor bat. Gainera uste dut webgunean dagoenetik eta Twitter kontua daukanetik eta gizarteratzen ari dela pixka bat gehiago estilo liburuan dauzkagun formulak eta dauzkagun informazioak, baina estilo liburu hori niretzat da, nik asko apreziatzen dut, niretzat da tresna bat Euskal Herri osoarentzat, euskaraz ari nahi duen ororentzat, eta gainera etengabe berrikusten ari garena. Orduan, estilo liburua egiten du euskara taldeak, eta euskara taldearekin ere etengabe ari gara eztabaidatzen, bai kontzeptuak gramatikalki edo ortografikoki nola idatzi koronavirus, ferekin, karekin edo nola, baina gainera politikoki ere bai nola hitz egin elbarriei buruz, indarkeria matxistari buruz, edo beste hainbat gaiei buruz. Nire bizipenetik, 21 urte izango dira kazetaritzan ari naizela eta ez da gauza bera. Hasieran gai hauek nola lantzen genituen eta zenbat lantzen genituen eta orain nola egiten dugun. Eta nik bai sumatzen dut baita kazetarien artean ere, eta kazetariak esaten dudanean ez dut esaten etxe barrukoa, baizik eta guk kolaboratzaile sare handia dugu. Eta nik hor bai somatu dut kontzientzia feministarekin datorren jende gehiago, ezta? Eta irakurleen artean ere bai. Bai, alde horretan exigentzia bai, baina nik uste dut
berak esaten duena, ez jakintasun maila horretan denoke antzeko parezido gabiltzala. Bai profesionalok, bai irakurleok, bai gauza batzuk agian ja ez dira eztabaidatzen eta gainditutzat ematen dira, baina oraindik bide luzea dago egiteko, bueno, nik uste dut azkenengo urtetan euskarazko kazetaritzan hori ez da nik esaten dudalako baizik eta ez orokorra da, esaten dela euskarazko kazetaritzan oso serio lantzen ari den gai bat dela, ez? Baina egia da, badela generoaren gaia badela zerbait egunerokotasunan mahai gainean dagoena, ezta? Lortu dugu behintzat zer lerro izatea. Orduan, hurrengo urratsa interesgarria litzake eta horretarako laguntzaren bat jasoko bagenu bikain, ez? Baina bestela gure kabuz egingo genuke, egia da formazio espezifikoek asko laguntzen dutela egunean eguneko erabaki zehatz horiei heltzeko norberak bere, ez? Autonomiaz jokatu ahal izateko eta batez ere konfiantzaz, ezta? Egia dena da gure ariketa momentu honetan datzala batetik erredakzioak, 3 erredakzioak osatzen dute Hamaika Telebista momentu honetan, erredakzio horietan emakumeen partaidetza ahalik eta gehien sustatzea, emakumeen partaidetza esparru guztietan eta estamentu guztietan izan dadin aintzat hartua, zuzendaritza esparrua barne, eta zentzu horretan ez bakarrik kuantitatiboki egia da emakumeen kopurua nabarmena dela, baina kualitatiboki ere eguneroko erabaki horietan parte hartzeko aukera, eta gerora ekoizten ditugun produktu horietan ere produktuaren prozesu ezberdinetan emakumeen parte hartzea bermatuagotea, eta azken fase horretan ere, pantalla aurre horretan ere, irudian ahaldundutako emakumeak izatea azken, ez, pausu edo urrats hori ematen dutenak azkenean bestaldean dagoen horrengana iristeko, ezta? Nik uste dut ere kazetaritzak badakala kontu bat eta dela oso lanari emanak gehala eta gero ez dakagula kasi demorarik, baina eskertuko nuke, etortzen dianen bekadunak udan, nahi gustatzen zait dakiten gutxi hori behaiekin konpartitza eta haiek belaunaldi berria datozenak ere beste ikuspegi kezka baldin badazkate, behaiengandik ere jasotzea pila gustatzen zait, berdina pasa zait nire belaunaldikideekin, ez, pixkanaka jungea formatzen eta aurreko belaunaldietatik ikasta ere, bai, orduan zalantzari gabe beste Dabide batzutako kazetari emakumeekin eta kazetari feministekin elkartuko bagina, iruditzen zait bide polita daula. Horik dena litzateke aberasgarria, esan dugu, ahal dugun neurrian, etxe barruan eztabaidatzen da eta beste Dabidea konsultatzen dira, baina bestelako formazio egituratu, bestelako erremintarik ez daukagu, eta hori balitzateke plaza, beste kontua da, ez dakit. Hori da, ez dakit hori nork mugit, badakizu, egunerokoan ibiltzen gara mila gauzetan, eta nik uste ez gadela behin zera horretan, ez? Gauza horietan pentsatzen jarri, ez dakit. Halako egoerei aurre egiteko, adostasunak bilatzeko eta berrikuntza puntu horri heltzeko ere, ez? Ondo dago hitz egitea, elkarren berri edukitzea, debatitzea, eztabaidatzea, ikuspuntu ezberdinak egongo dira ziur naiz eta hori oso gauza aberatsa da. Eta zergatik ez adostasunak ere bai, ez? Baina elkarren berri edukitze hori, iruditzen zait, emakume kazetari euskaldunok beharrezkoa dugun tresna eta baliabide eta espazioa dela. Eta hor ere gure artean hitz egiten agertu zen behin baino gehiagotan ideia hori. Elkartu gaitezen gure artean, hitz egin dezagun, konpartitu dezagun, ez sentitzeko agian ere hain bakarrik norbera bere bizipen edo esperientziekin askotan seguruenik esandakoa konpartituak izango direlako gehienon artean. Orduan, Arrosako emakumeen arteko eta Arrosan irratia egintzan ibiltzen garenen arteko espazio bat sortzea edo aukera horretarako behintzat edukitzea uste dut interesgarria dela, eta haratago joan da beste medio batzuekin elkartzea ere oso interesgarria izango litzatekeela uste dut, beste ezaugarri batzuk dituzte medio batzuekin ere konpartituak izango direlako esperientzia. Pentsatzen dut oso interesgarria izango litzatekeela, ez? Batez ere, eduki behar degulako jarrera edo nik behintzat hola ikusten dut, ez, ikastekoa.
eta hainbeste daukagu ikasteko, ze ez da mende askotako aje baten ondorio gera, ez? Ni ere konturatzen naiz batzutan gai baten aurrean sortzen zaizkidan galderak sistema matxista baten ondorio dian galderak diala, ez? Eta mina ematen dit, eta lotxa ematen dit, baina ez dugu hori ebitatu. Esan nahi zute, mende askotako sistema baten ondorio geak gu ere, nahiz eta kazetariak izan, emakumeak izan eta kontzientzia izan, eta gauza asko ditugu ikasteko, desikasteko, lurrari buelta eman behar zaio. Eta nik uste, Euskal Herrian momentu honetan sekulako potentzialidadea dagoela, hausnarketa oso interesgarriak gertatzen ari direla ertz askotatikan, eta segurazki olako foro baten ikasi eta elkar elikatuko genukela, eta konturatuko ginakela dena ditugula zalantza antzekoak. Elkartzen garenean beti da oso emankorra eta oso politia eta esaten dugu. Elkartu behar gara gehiagotan, eta gero egunerokoak jaten gaitu. Eta hori da edabideok daukagun arazo oso handi bat. Ikusten dena edozer gauzatarako elkartzen garenean hor azaleratu egiten dena. Eta horretaz ere segurazki pentsatu beharko genuke bestelako egiturak eta sortzerakoan, baina oso politia litzateke. Gainera, kazetarien artean, edabide desberdinetako kazetarien artean bestelako elkartasun bat ere lantzea, segurazki emakumeok egingo bagenu izango litzateke eredu beste hainbat gauzatarako. Irrati libreen artean, badago arrosa sarea eta ez dago edo gogo eta hori partekatzeko markorik, baina iaz egon zen olako esperientzia bat, izan zela Euskal Herriko jardunaldi feministetan sortu genuen, egin genituela bi saio arrosa sareko irratietako emakume ezberdinok, eta hori kristontxutea izan zen ere bai, ematen dizulako aukera esaten zenuena, partekatzeko hausnarketak, zalantzak, kolektiboetako egoera, ikustea ez zaudela bakarrik, ez dela bakarrik zure proiektu, ez dela zerbait zure proiektuan bakarrik gertatzen dena, baizik eta orokorra dena, politizatzea ere apur bat hori dena, ez? Baina iruditzen zait, kazetaritzaren munduan ere asko dugula ikasteko. Emakume pila gara kazetaritzan lan egiten dugunak, baina oraindik ere edabide gehienetan zuzendariak gizonezkoak dira. Horre ere arrakala oraindik ez dugu gainditu, eta beraz nik uste oraindik asko dakagula egiteko, bai erredakzio mailan, bai albisteak lantzerako mailan, bai baita ere gure lanbidean, ez? Orduan horrelako foro bat iruditzen zait oso askatzailea izango litzatekeela, bai norberaren esperientzak elkarbanatzeko eta baita bestengandik ikasteko ere. Kazetari bezala orain dela 12 urteko testu bat hartuta ez bazenuke ikusiko ezer zuzentzeko, eski, ez nik uste beti dagoela zer hobetua eta zer zuzendua. Eta genero ikuspegitik egia da urte gutxitan astindu handia ematen ari garela, gizarteakola eskatzen dulako, nik uste mugimendu feministak ere lan handia egin dulako hor, eta alerta dagoelako kazetariak egiten dugun lanaren gainean eta beharrezko iruditzen zait gainean, kritika gaitzatela eta hortik ikasi dezagula,